eskuartean dugun eta ditugun baliabide tekniko guztiak, profesional guztiak bideratu ditugula eta bideratuko ditugula kasu honetan, oraindik agertu ez den Joakinen gorpuaren bilaketan. Eta beharrezko emergentziazko aktuazioak aurrera eramaten ari gerala eta eramango ditugula. 15ean datorren asteko ostegunean hasiko ditugu ustutze lanak eta ustutze lanekin batera miaketa eta azterketa zehatu guztia. Prozesu honetan sartzen ditugun azterketa zehatu guztia. Joakin Beltran, Luisiak azken aldiz ikusi zuten tokian bertan harrapatu zuela Luisiak. Probabilitate handia dago bentsat hori horrela izateko. Horregatik hasiko dugu bilaketain zuzen ere puntu horretatik. Eta horregatik jo dugu esparru hori lehentasunezko esparrutzat.